Zuzendaritzaren arabera, euneko zortzi koma bateko izan du horrengoz jarraipena. Sindikatuak berriz, gaurko lan ustea, araban eta gipuzkoan egindakoak baino nabarmenagoa izan da, bereziki lehen arretako zentruetan. Ditugun datuen arabera, egia da e, lehen izan ditugun paroen, paroekin konparatuz, ba, bikoiztu egin direla, e, langileek zentsuk egin dituen e, paro hau. Goizeko txandan aritzekoak ziren beratzi mila berreun talarrogeta sortzi langiletatik saspireun taberrogeta maseik bat egin dute. Sindikatu guztiek bat da jarraitzen dute eta gaurkoan buruzagi nagusiak bertan zirela egin dute manifestazioa. Besteak beste, gogor kritikatu diote osaki detzari, batzuek greban diren bitartean, beste batzuei ordu ekstrak ordaini zanez salario para defender la sanidad vasca, mientras otros están ganando más dinero en horas extras. Osakidetzatik berriz gogorazi dute irailetik ona beraien postura zehazten eta hobetzen joan direla eta prest jarraitzen dutela hitz egiteko. Guk aldatzen eta mobitzen ari gare, beste batzuk ez dira mobitzen, greba, greba eta greba. Langatazka konpontzen ezpada urrengo lan usteguna erkidego dago deituta aste bete barru abenduaren dauan.